aurkezpena egiteak posez, atseginez eta lasaitasunez betetzen nau. Pozik nau, ze hemen gauden 200 ikastetxeak, bakotxak bere errealitatetik Ulibarri programa osoa aberazten dugu. Herririk herri osatzen duten 11 ikastetxeek, euren baldintza soziolinguistikoan oinarrituta, halako esperientziak garatu ahal dituzte, eta hori dagokie beraiei egitea. Behar bada beste inguru batzutan posible estena eureri dagokie. Arratia edo Gorbialde ekimen honen 11 ikastetxeek nekazal eremukoak dira. Bereietatik 9 eskola txiki, lehen hezkuntzako eskola txiki. Eskualdeko instituto bat, txikia ere, beste askogaz konparauta, eta lanbide heziketa bat. Hoiek osatzen dute. Lehendabizi sare trinko bat osatu zuten. Eta taldeen hortasun horri esker, ikastetxeetako hezkuntza komunitate osoak inplikatu dituzte Ulibarri programan. Guraso elkarte, ikasle, ikasleoi, aitit eta mama, eta euren adibideetan ikusiko dituzue modu batean eta bestean txertatuta. Baina hori gutxi balitz, gero, hezkuntzaz kanpoko 100 eragile jarri dituzte baita ere, Ulibarrien aldeko lanetan, baten bat aiztuko dut, baina nekazal elkarteak, begitu aldizkaria, euskal irratiak, musika taldeak, musika ekoizleak, udaletako kulturerak, teknikariak, enpresa pribatuak, partikularrak, hau esatea edo niri esatea errez egiten zait. Eurei hori guzti hori egitea lan handia suposatu izan die. Horretarako euren ahalmen guztiak jarri dituzte beste guztian eskuran, batan esperientzia, besteen biziposa, besteen zuhurtasuna, lan egiteko ahalmena, abilezi bereziak. Bakoitza eta denen lana behar izan dute, denen ahalmenak eta gaitasunak behar izan dituzte alango lanak aurrera ataratzeko. Eta imaginatu aldo zuen lez, talde honetako bidaide izateak atseginez betetzen hau. Eta bukatzeko, zanola zainago, ze aurkezpen hau ondo prestatu dute. Eta nik esan beharreko guztie, baina askoz interesagarriagoa da eurek kontatzeko dutena. Zuek disfrutatzea espero dut. Beste barik baion, hartik euk berbea. Bueno, hainbeste lorren ostean, ez dakit zer izango da. Bueno, aipamen bat azteko eta protesta bat azkenerako itxiko dut. Aipamen bat, bueno, untxe aurkeztu gaituen jasonentzat, hemen ikusiko duzuen gauza asko, beragaitik eta beren egidaritza eta laguntzagatik egin da dauz. Bueno, gero kafetxoa propagandagatik, pagekoste, baina, bueno. Eta, bueno, nahiz eta gaurre, apurtxu eta zerre gauzen beragaz, hemen aurrean jarri gaituelako, baina, bueno. Bueno, gu ez gatoz ez galderakin, ez hausnarketakin, ez alako kontuekin, euki baditugu, baina, bueno. Adibide praktikoakin gatoz, hobeak edo txarragoak, gure esperientzia kontatzen, eta gero bakotxak jakingo dugu, bere eskolan aplikatzeko modukoa da, edo ez. Bai, zebatzutan enbeste galdera eta kontuekin, eskolara bueltatzen garenean, nik behintzat daukat sentsazioa eta orain zer deitzen dodana. Da, bueno, horren ostean, bueno. A ber, bueno, lehenengo eta behin, igual izenburua azaltzea, horri ikusten duzu, eta nahiz eta atzo euskera nekazaritzakin lotu egiten dela, bueno, nahikoa arro gaude horregaz, eta gainera, teknologi berriekin ere lotzen dugu. Horregatik lurra jorratzen hori, aztertu nahiko genuke, han ez dakit arratea aldetik edo metafora moment asko eukitzen dugu, da
hortua jorratzen dan moduan, pues guk ere euskerarekin ere, pues antzeko gauzea egin gure genke. Batzutan bedar txar guztiek ez da euskentzen, baina, bueno, alegintzen gara. Bueno, tazteko guk ez dugu ekarri Egiptoko piramiderik, Iñaki Artolak atzomo ekarri bazen moduen, guk Gorbeako pagotxo bat ekarri dugu. Eta, bueno, hor ikusten duzu, bueno, pago nahiko berezia, lore alako garraroak eta badekoz da. Eta, bueno, hor ikusten duzu, gitxi gara bera, guk azkeneko urteetan egin dugu zen gauza batzuk. Danak ez dauz, baina, bueno. Eta hori bai, jak euskal kurrikulunarekin ari garen bai egun hauetan eta bai Jaurlaritzako zeretik eta bueno, konturatuko zaretenez eta adibidetan ikusiko dozuenez dana dau euskal kurrikulunez blai. Bueno, arbolaren historioa ingo dugu, ez da egun urteko horietakoa, 80ean hasi zen gitxi gora bera, eta hor, Jasonek esan duen bezala, nekazal eremuko eskola txikiek, proiektu bateratu batekin hasi ziren. Gero, urrengo pausoa, 86an normakuntza proiektuak izan ziren, eta hor ja, sarea pixka komplikatzen hasten da, eskualdeko ikastetxeaz sartzen dira, udalak, kultur eragileak, euskara taldeak, aldizkari batzuk, eskualdeko adituak, zozetan arratia ezaguna bada adituetan da, eta politikoekin beda, baina hori beste kontu beda. Eta hor deko zuz beste emaitza batzuk. Geroa ereiten, hor beste metafora bat dago ereiten, nekazaritzako metafora. Eta hor topaketak egin ziren, eta abesti bilduma bat ere badago, abesti tradizionalena, eta esain tradizionalena bai, gero kirolegunak, horrek txikiak. Arrana txilina begitu, horrek aldizkaria dira, instituto, eskola eta zonaldekoa edo eskualdekoa horretan, eta berbategi ebe garai horretan hasi zen, gero azalduko dute berbategiarena igual sakonago. Bueno, eta pasatzen dana da, arrotasunez edo eskualdea txiki geratu jakun, eta Europarantz joan ginen, eta hor Sokrates programarekin, sei ikastetxe, programa hori aurrera eraman zuten. Eta 1989an eta 2000 Gorbeialdea elkartearekin, eta hau izen garrantzitsua da guretzat, askotan ikusiko duzue, eta gure mecenasa edo izan da, beste ikastetxeak, irakasleak eta udalen artean eta Gorbeialdea berak, azpiegitura eta formazioak eta beste lan batzuk egin ziren. Baina, Europa ere txiki geratu jakun da mundura eta nazioartera joan ginen, eta horre egin ziren CEDArekin proiektu batzuk munduan, eta 2003-2004an nazioarteko jardunaldi batzuk antolatu ziren, dimen, eta horre normakuntza taldeak lan askorekin antolatu gendun, eta horre beste Berritzegun eta Gorbeialde berriro, eta hezkuntza sailaren laguntzarekin, eta hor beste herri batzutakoa, eta hemengoko proiektuen berri eduki gendun, eta halako hemen egiten dugu zen antzeko jardunaldi batzuk izan ziren, naiz eta sala 50 pertsonako edo zan da, honekin ez dauka zer ikusirik. Ez da berdina han hitz egitea edo hemen hitz egitea. Eta, antza bidaiatzeaz nekatuta edo, gurera bueltatu ginen berriro, eta 2004-2005an Euskal Kurrikulunari ekin genio. Formakuntza bat egin gendun, teknikariok gehien bat, eta unidade didaktikoa sortzen hasi ginen, daukagun denbora eskasarekin, baina, alegindu ginen. Eta egin gendun Euskal Kurrikulunaren arloen azterketa bat, eta bereziki landu gendu zen mito eta ohiturak, eta hor agertzen diren gaietaz unidade didaktiko batzuk egin gendu zen. Eta Euskal Kurrikulunari jarraipena emoteko, azkeneko 2 urteetan ibili gara beste proiektu batekin, gure lurra umeen begitatik proiektuarekin. Eta baina, hau ere beste kide batzuk azalduko dute geroago eta enoan luzatzen honetan.
bai hurrengo urteari begira, daukagu asmoa, material osagarri bat, eginda dagoenetik aparte, material osagarri bat sortzeko lan oneri jarrepena emoteko. Eta, utxiko diete, non bueltatuko gara gure zubeiz proiektu honetara. Eta hemen agertzen den loretariko bat aztertuko dugu. Eta Seberioko Zubialde eskolakoak azalduko digute beraiek Comenius proiektuan egindakoa. Igual, aldatu zaitzez. Bai, aldatu. Bueno, eguerdion, Izaskun eta ni agurtzanen naiz, Zubialdeko eskolako irakasleak. Zubialde herri txiki bateko eskola da, lehen Jasonek aipatu ditu, txikia ere 90 ikasle eta 11-12 irakasle dituena. Txiki izate honek askotan gauzak zailago jartzen dizkigu, baina beste batzutan esperientzi bat egiterakoan uste dugu errezago izaten direla. 20 minutu hauetan saiatuko gara ahalik eta era azkarrenean proiektu hau kontatzen. Proiektuan non kokatzen den azaltzen hasiko gara. Europatik urtero Sokrates programa izenarekin deialdi bat zabaltzen da. Eta mota askotako programaren artean gurea Comenius bat bata. Proiektu hau aurrera eraman izateko gutxienez 3 eskola behar dira, lurralde ezberdinetakoak. Eta eskola horien artean proiektu komun bat eta bakar bat diseinatzen da. Eskola horietatik bat koordinatzaile jarriko da eta bestea partaideak izango dira. Proiektuaren helburu orokorrak hor 4 lerrotan labur bilduta dituzue. Proiektua 3 urtetan bete beharko da eta urtero diru laguntza bat jasotzen du. Azkenengoa gurea 5.000 euro inguruko izan zen, baina uste dugu momentu honetan baldintzak aldatuta dagozela. Esperientzia hau, gurea 2004-2007 urteko esperientzia hau, bigarrena izan zen, duela 6 urte beste proiektu bat izan genuen, eta uste dugu bigarren esperientzi baten gauzak hobeto ateratzen direla aurrekoetatik ikasi egiten dalako. Guk aukeratu genuen gaia ipuinekin bidaiatuz izan zen, eta gu jarri ginen koordinatzailez. Beste eskolak ikusten duzuez lurraldetakoak dira. Europar deialdi izanik, sarritan uste da harremanak estatuen hizkuntza baten mantendu edo landu beharko direla. Hau da, inglesez edo frantsesez. Gu gure kasuan argi izan genuen helburua eta proiektu osoan eskolan egin diren gauzak ahalegindu gara euskeraz lantzen. Ikusi duzuenez bebai, 5 herrialdetatik 3 eskola hizkuntza gutxitukoak gara eta beste biak ere historian zehar beste herrialde baten menpe egon direnak. Behin proiektua eskuetan izan da, edo apur bat diseinatuta, ezinbesteko izango da eskola kurrikulunean txertatzea. Ez dauka zentzurik eskolatan proiektu ezberdinen metaketa bat egitea eta proiektu bakotxa erasolte baten lantzea. Irakasleak eta ikasleak gogeitu eta nekatu egiten direlako. Horre, zirkuluan ikusten duzue gure eskolak dituen proiektu ezberdinak eta hien artean nola agertzen diren ongi uztartuta eta elkarlotuta. Danetan, umea, aurra, izango da irekitzen duena bere ezagutza eta subjektu aktibo izanik. Bere izango da proiektu guztien protagonista. Naiz eta, aipatuko ditut proiektuak, lehenengo eta behin, esan behar dugu, eta lehen aipatu dut eskola txikia gara, testu liburuak ez dugu normalen erabiltzen, eta proiektuen bidez lan egiten dugu. Euskeraren erabilerak ere kezkatzen gaitu eta bultzatu nahi dugu,
atzerri hizkuntzarekin ere lanean ari gara, eta IKT-en erabilera ere bultzadatxo bat eman nahi dugu. Naiz eta proiektuko ardura irakasle batek edo bik izan, proiektu aurrera eraman ahal izateko eskola osoaren implikazioa beharko da. Eta eskola osoa esaten dugunean, esaten dugu bai irakasleak eta ikasleak. Aurren adina oztopo izan barik. Orain paradatxo bat egingo dugu bideo bat ikusteko honen adibide. Bideo honetan ikusten da beste herrialdeetara bidaltzeko egin zen ipuin baten grabazioa. Ipuina kontatzen duen umea 3 urte ditu eta atzean 6. mailako ikasleak ari dira berari txontxongilo mugitzen eta laguntzen. Gelako ekintza guztietan umeak hartzailea jakin batentzat egingo du lan funtzionaltasuna emanez gelan egiten den guztiari. Baten ama eta umetxoa joan ziren paseo bat ematen eta nekatu ziren ne aian ezarri ziren. Halako batean atzo zerbait agertu zen. Ikusi duzue, proiektuaren helburu nagusia euskara lantza izango dela eta inglesa eta IKT-en erabilera hor bitertekari bakarrik izango dira. Hasieratik gure asmoa zen proiektu horretan material bat ekoiztea eta pentsatu genuen ipuin liburu bat 3 urtetan zehar egindako lanarekin ipuin liburu bat sortzea. 5 herrialdeetako liburua izango zen eta 5 hizkuntza desberdinetan idatzita. Hendako liburua, baina hemendik ikusteko. Uste dugu norberaren apreziatu eta baloratzen dugun einean bestena ere baloratzen ikasten dugula. Proiektuko ekintzak 3 esparrutan antolatuko dira, ipuin liburua egiteko direnak, horrik eskolan bertan egingo dira, bizitak antolatzeko direnak, urte bakoitzean 2 bizita egingo dira eta horietatik bat ikasleekin egiten da, eta harremana bultzatzeko direnak, bai eskolen arteko komunikazio eta bai bizitetan egiten direnak. Ekintza hauek batera eta elkar loturik ematen dira 3 urtetan zehar. Eta orain esparru bakotxa izaskunek azalduko dira. Bueno, eguerdion, nik azalduko dizu eta apurtxu bet zelan ekintza multzu guzti horiek zelan bideratu ditugun eskolan, ezta? Eta orduan ipuin liburua sortzeko ekintzak holan antolatu genituen 3 urteetan zehar. Guk nahi genuen ipuinak landu, baina ez edozein ipuin, ez umek idazten zuten edozein ipuin, baizik eta gure kulturan edo gure tradizioan oinarritutako ipuinak. Eta orduan lehenengo pausua izan zen, edo holan uste genuen, pertsonaia mitologikoak aztertzea. Eta holan hasi ginen, gela bakoitzak aukeratu zuen pertsonaia bat, eta gela bakoitzean hori 2 era desberdinetara landu zen. Bata pertsonaia horren deskripzioa egiten, eta bestea horren irudi plastikoa edo sortzen. Eta horrekin helburua izan zen, azkenengo euskarrilez fitxategi bat antolatzea eskola bakoitzean euren pertsonaia mitologikoekin. Hau zen azkenengo euskarria gure eskolan sortu zana, eta hemen ikusten dituzue euskal mitologiako pertsonaiak. Adibidez, hor dekozue gaueko, eta ikusten duzuenez, hemen 2 testu mota landu ziren ona heltzeko. Bata izan zen deskripzio testua, eta bestea, hemen adibidez lan egin gauekoren maskara, instruzio testua. Hori biak landu ziren, testu biak landu ziren gela guztietan. Eta ikusten duzuenez, badauz bai euskeraz eta baita inglesez ere. Euskeraz guk holan landu genuelako eta inglesez denek ulertzeko moduen. Urte horretan bebai, eta pixka bat horri jarraipen bat emoteko, inauteriak horren inguruan antolatu ziren bebai eskolan, eta ikusten duzuenez hemen argazkietan,
gela bakoitzak aukeratutako pertsonaia bezala mozorratu zen inautiretarako, bai? Hor daukazue galtzagorriak, gaueko, tartaloak, zurginak, eta beste batzuk egon ziren. Igual, Txanek aipatu du lehenago, baina bai aipatu behar dela, udan hau posiblea dela, ez gaudelako argitaletxe baten menpe, bai? Guk libururik ez dugu erabiltzen, eta, orduan edozen proiektu da itxakiona, irakasleek proiektu hori hartzeko, eta, zikloko helburuak eta ikusita, kurrikulumeko beharretara egokitzeko, bai? Da, holan da lan egiteko era. Bigarren urtean hor urdinez daukazuena, ja izan zen ipuinak sortu, ja pertsonaiak aztertu ostean, hoien ipuinak hasi ginen aztertzen, da, orduan, kontatu, irakurri, ipuina testu lez landu genuen, hiztegia bebai, eta gero berridatzi egin genituen. Gela bakoitzean, bere ipuina berridatzi, eta horietatik bi bakarrik aukeratu ziren, ipuin liburuan sartzeko. Herrialde bakoitzetik bi sartu behar ziren. Hor egon zen itzulpen gintza lan itzela irakasleen partetik, ze, klaro, guk bidaltzen genituen gure ipuinak euskeraz, guk euskeraz egiten genituen, gero itzuli egin behar genituen inglesera, beste herrialdetara bidali, eurek bueltan bidari euren hizkuntzetan guk koordinatzailea izan da, dana jaso behar izan genuen, gero hori dan hori argitaletxe bati emoteko, eta argitaratzeko. Orduan, hemen ikusten duzuenez, hemen inglesez agertzen da, bai agertzen da lituanieraz, eta beste hizkuntza guztietan, ez da hori izan zen gure lana. Hau bai izan zen irakasleen lana, ipuinak egitea ez baina. Da, honen ostean ja ikasturte honen amaieran, eta Lituaniako argitaletxe bati esker, ze askoz bemerkeagoa izan zenan, guk gure liburua geneukan ja eskuartean, bai? Eta orduan, azkenengo ikasturterako, hirugarrenean, ipuin liburua gure eskuetan eta ume bakoitzen eskuetan, bakarrik gelditzen zen, hori dan hori aztertzea. Guk gure ipuinak ezagutzen genituen, baina besteenak ez oso ondo. Da orduan, besteen ipuinak aztertzen hasi ginen. Eta hirugarren urterako lana izan zen, ipuin horiek aztertu eta gure garatu, interpretatu, bai? Da orduan, aprobetsatuz azkenengo bizita gure herrira izango zela, antolatu genuen olango ekitaldi bat. Eta ekitaldi horretan hemen dituzue argazkiak ez dakitia irudia egiten duzuen, zer egin genuen, izan zen, ipuinetarako koreografia bat asmatu genuen. Eta koreografia horretan, herrialde desberdinetako musika sartu genuen, eta aldi berean, gure dantzak eta gure musika bebai uztartu genuen horretan. Hemen adibidez, ikusten dira, hartu ditugu bi bideo zati, bai? Eta, lehenengoan, adibidez, lehenengoa da, oso txikiak dira, zuek ez aspertzeko, lehenengoa da Irlandako ipuin bat, eta hor, zelan, neskato bat, lami antzeko zer zelan konkistetzen duen gerlari ausarta bat, eta holan, da hor dekogu Irlandako musika sartuta, gure dantza bat, eta gero sartugu gerlariak asaltzeko edo gure makildantza zati bat, ze iruditu zaigu, egokia. Eta bestean, adibidez, hor bestean ikusiko duzue zelan eskola osoak parte hartu zuen horretan, txikiena bai, eta bestea zen Poloniako ipuin bat, eta zapatari batena, zelan dragoi bat hiltzen duen, eta hori dan hori kontatzen dugu ipuin horrek, eta hor sartu genuen gure zapatain dantza txikientzako, ratera zen gure zapataria, taldetik, eta hori dan hori nik uste dut ikusteko aukera izango zuela apurren. Bestean beha agertzen da, bestean agertu goko da, dragoi bat bai.
Bueno, pena bada ez da ikusten, baina, bueno, teknologia arazoak, ez egin dugu. Bueno, Lehen pasai bilen. Hori izango da, bai. Da, bueno, orduan hori izan zen, 3. urtean, izan zen ja, ipuinari amaiera emoteko, eta, bueno, eta hori sartuko gara beste ekintza multzo bat oso importantea izan dena bebai, eta izan dire bizitak. Eta, bueno, egia esan, boste lurralde egon ginen hor sartuta, eta 3 urtetan 5 bizitatu ditugu. Da orduan urte bakoitzean, Txanek lehen aipatu duen bezala, 2 bidaia egin dira. Eta horietatik bat izan da umeekin, beti umeekin, bai? Eta ez 2 edo 4 umeekin, baizik eta gela osoarekin. Orduan, gelan baldin bazeuden 6. mailakoak bakarrik, 6. mailako umeekin. 12, 12, 10, 10, 6, 6. Eta 5 eta 6. mailakoak baldin bazeuden batera, 5 eta 6, bai? Aspaldi honetan, ez dakit, 12 edo ume eman ditugu beti. Bueno, hauek oso importanteak izan dira, alde batetik, irakaslentzako, izan da, momentua, gure artean koordinatzeko, urrengo pausoa zein den finkatzeko, oin arte egindakoa baloratzeko, eta hori dan hori ez da, baina umentzat, ondino askoz be importanteagoa izan da, zeuki dute, alde batetik lekua ezagutzeko aukera. Eta ez bakarrik ara joan direnak, ez da, joan baino lehenago, beti antolatu dira eskolan nolango aste kulturalak, ez da, adibidez, Poloniara joan ginenean edo, Poloniako aste kulturala, Poloniako aste kulturala antolatu genuen eskolan, eta, nahi jarraituko, teknologia. Eta, horretan gela bakoitzak hartu zuen kultura esparru bat, eta, hemen ikusten da orain, kultura esparru bat, eta hori aste osoan zehar landu zen. Eta gero, azkenengo gunean, ostiralean, hori komunean jartzen zen, eskola osoan, eta denok parte hartzeko besteek landutako gauzekin. Da orduan hemen adibidez ikusten da, ez dakit hauek, ez dakitia lehenengo eta 2. mailakoak ez ziren izan, Poloniako postre bat egin zuten, eta ostiralerako presegoen danok frogatzeko. Eta aldi berean, errezeta, testu lez landu zen gela horretan. Urrengo argazkian agertzen dire ume txikiak, kartelak eta ipintzen, ez dire kartelak ipintzen bakarrik, daude kondaira bat kontatzen, Poloniako kondaira bat kontatzen. Bestean ikusten dire zenbakiak Polonieraz, ze nagusienek landu zuten bai kokapena eta hori dan hori, baina baita hizkuntza ere, eta azkenengoan dantza bat, musika eta dantza landu zuten, azkenengoak. Hori, eskola guztiak edo eskola osoak lurralde bera ezagutzeko aukera dauka, baina ara joaten direna bebai, tokian bertan eta elkar bizitzan eta familietan eta aukera ezinbestekoa. Beste aldetik oso importantea da bidaia, ze da lekua aproposena eurek ikasitako guztia adierazteko. Eta ikasitako guztia da dana, bertsolaritzan egindako bertsoak, gorputz hezkuntzan egindako dantzak horretarako, eta Poloniako astean ikasitako poloniera satia edo hitzak, eta proiektuko, kasu honetan izan zen, pertsonaiak aurkezteko, bai? Hori dan hori, gainera, egiten zuten guztiz arro, bai? Ze ikusten dute, benetan egiten dutena eta ikasten dutena, funtzionaltasun bat daukala, bai? Hemen adibidez, 3 adibide desberdinak ditugu, ia guztiak ikusteko gai garen, lehengoan, badauz Irlandan, daude umeak, gure dantza bat egiten, gimnasian landutakoa, eta, igual bideo zati hori ikusikugu, gero bestea, ia ikusten da. Ia ikusten da. Ez dira dantzariak horretarako ikasi zuten, gimnasiako klasetan eta gainera guztiz arro lehen esan dudan moduen.
Bestean ikusten da bebai, bueno, hau izan zen Irlandan, bestean izan zen Polonian, Poloniara bai, bueno, gero ikusiko da igual, ez dakit, begiratuko. Laume bakarrik joan ziren nire ikusteko aukera dagoen, eta hauek ikasi zuten agurra polonieraz. Eta holan egin zuten. A ber, bilatu. Ez. Entzuten da, baina... Seres kolesanki konetzen, iestez beñat, saga beñat. Pogodzimi ez maui miseboski skraju asko. Kultura naziban zuzeberi. Bartxo zentzeseme zeie. Bueno, pena bada, ez da ikusten. Eta hurrengoan, ez dakit ikusiko den bez, bueno, pues ez da ikusten bez. Ez, baina... Beitu. Seres kolesanki konetzen, iestez beñat, saga beñat. Pogodzimi ez maui miseboski skraju asko. Kultura naziban zuzeberi. Bartxo zentzeseme zei estezme esban... Bueno, oain gauza handirik seguro ez du ezula ulertu, nik bez, ze polak ere zego ibili dira, baina bueno. Eta azkenengoa, hau adibidez dira Lituaniako umeak, eta zen euren lana, mitologiaren inguruko lana, eurek egindakoa, eta gero datoz, gureak, horrek esan nahi du, izan zela forum egokia, guztien lana saltzeko. Of the ground. Sprites are also providers of some products to multiply crops and hay. Sometimes they ez direnik esan behar. You mustn't say, you mustn't believe they exist, you mustn't say they don't exist. Hori da, adibidea, gutxi gora bera, zer egiten dugu bizita horietan, ezta? Eta aipatu behar dabe bai, bizitetan komunidadearen papera, komunidade osoaren papera. Ze, bueno, alde batetik, herri txiki baten, ez da bakarrik eskola, gurasoak, udaletxea, talde kulturalak, guztiek hartzen dute parte horretan, bai? Bai, alde batetik, dirua lortzeko, zelen esan dugun bezala, gela osoa bidaiatzen da beti, eta ez dute ezebez ordaintzen, beti izaten da doain. Eta beste aldetik, gugana etortzen direnean be, umeak eta familietan egoten dira beti, eta, ez lau edo bostume, baizik eta, igual ez dakit, 25 ume etortzen zaizkizue, herri txiki batera, eta hori dan hori antolatu in behar da. Eta, talde guztiak daude prest parte hartzeko horretan, bai? Hemen adibidez, ikusten da zelan, antolatzen dugun gauzetan, gauzetara jendea zelan etortzen da, eta gogotsu, beste argazkian, zelan talde batek, barbakoa bat antolatu zuten, hori, parrilla dantzekoa, bai? Bizitarientzako, bestean herriko, guztiek parte hartzen dugula. Eta amaitzeko, azkenengo multzoa, ekintza multzoa, zelan mantendu edo zelan bultzatu harremanak ikasleen artean, bai? Eta hori, izan ziren alde batetik, bizitetan landu ziren, da beste aldetik, posta, bai posta elektronikoaz eta bai korreoz, bai? Oso zaila da, adina hauetako umei idazten jartzea. Eta orduan, beti topatu behar da, aitzakiren bat, edo gairen bat, eurek, idazteko, benetan, eta gainera, inglesa, kasu honetan, izan zen oztopoa, ez dute menperatzen, benetan. Da, orduan, aitzakiak desberdinak bilatzen ziren, edo eskolako albisteak emon, edo ospakizunak, gabonak, aste santuak, eta gero, beste bat izan zen, Lilipak erein. Lilipa da Galeseko lore nazionala, eta orduan, lehenengo bizitara, gure Galeseko kideak ekarri zituen
10 lilipa kipuila eskola bakoitzean landatzeko. Eta horren, egun berean landatu genituen eskola guztietan, eta gero gauza zen horren berri emotea bestei, emailez edo korreoz, emailez normalean, askoz behar dinagoa data, eta orduan esan, baitu, gureak ondino ez dira atera, edo gureak atera dira, ze gure temperatura dau, eta gure eguraldia dau, eta etxaki bat eukitzea, idazteko. Hemen adibidez ikusten dira, gure umeak, lilipak ereiten, eta bestean, galeseko umeak. Eta, ja maitzeko hemen dituzue ekoiztutako lanak, ez da? Oin arte, aukera izan duzue, gauza batzuk ikusteko, beste batzuk ez, baina, ondino, material ugari daukagu, 3 urtetan nahiko atera dugu, eta bakarrik aipatzea, horren guztiaz gain, beste lan batzuk atera ditugu, ez da? Adibidez, urtero, DVD bat egiten genuen, umeek egiten zuten hain zuzen, nire, adibidez, lehenengo urtean izan zen, euren burua aurkezteko, eskola aurkezteko eta herria aurkezteko, eta hemen daukagu adibidetxo bat, ia posiblea den, ikustea. Hello, my name is Joshua. This is my house. It is quite old. This is my donkey. Is it beautiful? Eta, bigarren urtean izan zen, eskolan egiten ziren ekintzak aurkezteko, eta 3. urtean izan zen, hori ikusten dugun bebai, euskera ikastaro trinkoa. Eurek, ez dakit, hitz batzuk jakiteko, edo, agurrak eta zenbakiak, eta hori dan hori, bai? Hemen da, esatitxok. How do you say I am Aitor in Basque? Pay attention. Eta bai, nik euskarari baita bai. Haupa, ni Aitor naiz. Kaixo, ni Anapolo naiz. Kaixo, ni Olatz naiz. Hori ez da, hori eta beste gauza batzu. Eta, hori izan da gutxi gora bera gure aurkezpena, parkatu gure arazo teknikoengatik, baina igual pixka bat argi utzi nahi genuen, honen atzean dagoen filosofia, bai? Eta da, alde batetik, euskera dela importantea, eta beste aldetik umeak direla protagonistak, euren irakaskuntza prozesu honetan, eta, ze importantea dan, mundu guztia parte hartzea edozein proiektutan, ez da? Eta hori aurrera atera izateko. Eta Josean, eta euren esku izten dute azalpena. Bai, egunon denoi, guri, Arantxa eta Biori Zuhaitxorretan dagoen adar bat egokitu zaigu. Gure lurra umen begietatik. Zer esan nahi dugu izenburu honek? Izenburu honek esan nahi du, eskolan herria eta eskualdea lantzen dela, baina ez beti norberaren herria edo eskualdea. Testu liburuetan ere jorratzen dira, baina ez dira norberaren herriak edo eskualdeak. Horrezegatik, normalkuntza bileretan gai hauek gurera moldatzea pentsatu genuen eta halan erabaki genuen. Eskola bakoitzean, lan honen bidez edo lan honen ostean, 3 gauza edo 3 produktu ezberdin sortu dira. Lehenengo ideia izan zen, norberaren herria landu eta ondokoi erakutsi ezaguraztako, eta gero informazio guztia txosten batean bildu, eta gero egon zen 3. pauso bat, eta horretaz Arantxak egingo du berba.
lan honetan, aipatu behar dugu, lan honetan lan garrantzitsuena lana bere izan dela, prozesua bere izan dela produktua baino. Umeek egin duten lana, bai informazioa topatzeko, informazio hori egituratzeko, behar zen materiala sortzeko, argazkiak egin edo planoak egin eta bar. Eta azken finean, lortu nahi genuena izan zen ibilbide turistiko bat osatzea. Denok gure eskualdean bazter txukun eta aberatzez asko daude. Baina gu ohituta gaudenez bakoitza bere herrian, igual ez diogu erreparatzen edo ez diegu garrantzirik ematen. Hori izan zen ibilbidearen ideia. Ibilbidea osatu herri bakoitzean eta gero besteekin elkartrukatu. Ibilbidea burutu. Hor agertzen... Hor agertzen diren herriak izan dira landu ditugunak. Eta hor agertzen diren eskolak izan dira egileak. Ez dira bakarrik eskolak, hor agertzen dira bebai beste zentru bi, alde batetik Igorreko institutua eta beste aldetik Zulaibar lanbide heziketako zentroa. Lehen esan dugun moduan, izan zen normalkuntzako bileretan eskualdeko erabakia. Bileretan adostu eta gero eskoletara eraman. Herri batzuk ez daukat eskolarik, hauze da adibidez Bedia edo Ubidea, eta lan herri hauei buruzko lana Igorreko institutua burutu zuen, eta eskualdeko garapen ekonomikoa Zulaibar zentroak. Lan metodologia bebai aztertu genuen, hauze da, zein atalak edo ze ikutu behar genuen derrigorrez eskola guztietan. Eta hor ikusten duzue zeintzu ziren edo zeintzu dira atal horiek. Herrien kokapena, historia, geografia, biztanleria, ekonomia, eta gero azkenean ibilbide turistikoen lanketa. Formatoaz ere egin genuen berba, letra mota, lanaren luzera, lanaren luzera, 5 orrialdekoa izan behar zela, baina, informazio gehiago sartzeko hori bilikinen batzuk edo margenekin jolasten aberia sartzen genuen informazio gehiago. Hau dana, aipatu dudan guztia, normalkuntzako bileretan burutu genuen. Eta hurrengo pauzia izan zen hori ikastetxetara eraman. Proiektuaren, klaustrokidei, proiektuaren barri emon, proposamena egin eta ziklo aukeratu. Adostasunak lortu eta jakinda helburua ibilbide turistikoa osatzea eta beste ikastetxekin trukeak egitea. Kurrikulum txertatuta, testu liburuetan ez da gertzen gurea, eta honek hori ikerketara eraman gaitu edo eraman gintuen bere momentuan. Bigarren pausoa, bigarren erogoren edo jaztakit laugarrena, ikaslek lana burutu behar zuten. Hauze izan da nire ustez, edo gure ustez, lanaren zatirik garrantzitsuena. Prozesua bera, lana bera, produktua baino, nahiz eta produktua bai polita izan. LH-ko bigarren edo eta hirugarren zikloetan landu zen, informazio iturri ezberdinetatik bildu, bai turismo bulegoak, udalak, internet, daude material argitaratuak eta bar, eta baita ere kontatu genuen, aipatu dut atal bat zela, mitologia, kondaira, horren alako gauzak ez da, eta etxekoen ezagutza bebai erabili behar izan genuen. Eta oso importante izan zen, suposatu zuen eskolara ekartzea etxeko gauzak. Eskola zen gelditzen aparte eta etxea beste alde batean. Baizik eta dano geuden proiektu berean. Eta azkenean hor lan egituratu, idatzi irudiak behar zen materiala sortu, argazkiak lanean agertzen den guztia ikaslek egindakoa da. Eta ibilbide turistikoa planifikatu eta
osatu. Hor, ikusten dituzuen argazkian da pizka bat nola hainbat material sortu zela txostena osatzeko. Hor agertzen dira Ariatxako ikasleak Lemoako ikaslei bere ibilbidean azalpenak ematen. Erdian agertzen da Diman oraindik martxan dagoen errota bat, eta hango errotariak unbei azalpenak ematen. Lehen komentatu dudana, ez familia edo herria parte hartzen zuela proiektu honetan. Eta baita hor agertzen da bai Otxandioko elurzuloa, eta behan Siberioko umeak ikasleak Santageda beste dauze da, herriko ohiturak mantentzen eskolatik bai. Ibilbidea turistikoa planteatzerakoan, eskola bakoitzan planteatu zuen berea, eta orduan ez ziren berdinak. Batzuk hor daukazuen aurrean auzoz auzo doa, hori Diman egoindako ibilbidea da, eta igual naturarekin lotura gehiago, eta beste batzuk igual erdiguneak ezagutzeko ondare artistikoari erreparatuz. Hori, lanen helburu funtzionala hau izan da. Ibilbidea osatu eta gero ibilbidea burutu beste eskolakoekin. Ibilbide turistiko honetan herriaren atal guztiak integratu dira. Oso importante izan da umen protagonismoa. Bai lana egiterakoan eta baita ere ibilbide osatzerakoan edo burutzerakoan haiek egin dute gidari lana bai. Testu mota ezberdinak landu izan behar ditugu, bai deskripzioa, bai grafika, bai narrazioak. Sintesi lana ikaragarria egonda hor ostean, informazio piloa eta informazio hori 5 folioetan sartzeko, lehen esan duda moduan. Ikasleen arteko elkarlana, taldeko lana, eta herri nortasuna norberaren herriarekin identifikatu eta bestekin konpartitu eta harro sentitza bebai. Nik horatzen naiz gure egindako irtenbide batean, Orduñako ikasleekin, nola Baltsolako koban, Diman, Baltsolako zugeiaren leyenda ume batek kontatzen, Baltsola bertan, koban bertan, ez dakit unkigarri izan zen, edo gu bai beste Orduñara joan ginenean, umek esaldutako gauza, hori sentsazio bereziak izan genituela. Hori, eskolen arteko truke hauek, hori, enguru herriak ezagutzeko eta norberaren herriaz harro sentitzeko lehen aipatu da moduan, gidari lanak egitean ahozko testua lantzeko, umeek, eskolen arteko harremanak lantzeko, eta aurrez egindako lan guztiari zentsua emateko, horretarako burutu genuen guk ibilbideak. Eta materialen argitalpena, esan dizuet, alde batetik produktua ibilbide turistiko bera zen, ibilbide turistiko hori sortutako txostenean agertzen da, herri bakoitzan bere ibilbide turistikoarekin agertzen da, hau bera, txostena bera, beste euskarri batean bai sortu genuen, hau zera CD batean, eta azkenean hor internet elbide horretan eskegita daude, eta lan honek jarraipena izan zuen. Eta zin izan den jarraipen hau, Arantxurkiagak azalduko digu. Bai, eguerdion, egia esan behar bada, lana guretzat amaitutzat egon zen. Gure asmoa eskola askotan pasatzen dena da, sarri askotan, hainbat lan egiten dugu, kepinak gero, ez dugu kanporatuten, gure lana dela barrukoa. Eta ez dakigu lan hori zelan bideratu, zelan argitaratu, bihor daukago guk, Marian botoko moduko bat, jasone bera, eta orduan jasonek hor, Beitzelezko alegin egin eban, lan hori argitaratu egin behar zela, baina era formal batean. Orduan, teknologiak era funtzionan erabiltzeko, eta horregatik Gorbeialde elkartea barriro beba daukago laguntzen, hori guzti hori horretan sinestu balako, eta horrela sortu zen, geroxeago erakutziko duzu edan CD-hau. Ekoizketa lan honetan, Asmos Fundazioak, Dedo Multimediak eta Labairuk tarte hartu eben eta berritzeguneak bebai. Hiru hizkuntzatan eginda dago, euskeraz, gaztelaniaz eta ingelesez,
eta gero, barruan dokazen atala dira, fitxak beste eskuzko format horretan egin gendun bardina, joko interaktibo bat hori da gauza desberdina edo motibagarriagoa, gero galtzagorriak deitu dautzie, baina hori da, egileak eurak, eskola bakoitzeko egileen argazkiak eta izenak agertuten dira, garrantzitsua dalako egileari bere leku emoteko, eta gero, eskola guztietan atara ziren argazkin biltegi bat. Honek zertarako guzti honek da, era ludiko batean egindako lan guztia iraun dezan, eta gero jolastu egin ume guztiak, edozein momentutan ez bakarrik herria edo landu behar danean. Aurtengo maiatzean, zabaldu ja ekoiztuta egon zan zede hori, eta zabaldu zan, zelan egin zan zabaltze hori. Alebana banatu jake, ikasle parte hartu eben ikasle guztiei. Horregaz lortu dugu, egilelez, zelesko rekonosmendua, etxeetan be, gurasoek, txikimendu herriarekiko, eta batez be, sarri askotan aiztagu herri batekoak izen, igual, gehienak izaten gara, gitxien dakigunek herri horreri buruz, eta holan, etxeetan be, lantzeko aukera bat, eta gero, unmeintzat be, biharretzi, eskolarekiko, institutoarekiko atxikimendu hori. Kurrikulunan txartatuako gai bada, hori esan besterik ez dago, eskolatan gelditu dira zede batzuk, udal liburutegietara be zabaldu dira, eta Gorbeialde elkartea bera dauka copyrightak edo zede originala. Ikusiko dugu, oin, tita batean, zebezetan doia, nekatuta bagauzen da purtsu bet, tita batean ikusiko dugu esau da, eskontza bateko bankete moduan eta gu postrea. Izeko gara, gero, jonek kafea eta kopak eta zorzorria jaba egon leke, puroa ez dakitzen zin da. Bueno, hemen, zedearen izenburua da, Gorbeialdea Mariren erresuma. Mari atzota garroin badira entzun dugu, gaurko irodia Marirena ikusten dozuenez, niko kontemporaneoa da. Mariren irudia hemen argaltxo samar igual, aukeran. Bai, apurtxu bete, itxurean txakon askori guzta guri be, baina bueno, horrela irudikatu da be Mari, gaur egun da. Horren, klikatuko dugu hemen, horrez da klikatu da. A ber, jokoa daukoz atal batzuk. Mari da gidari lana horbez jon. Korrika da biltzen, hemen hori. Vale. Dena esan duzu edez, erderaz, euskaraz eta inglesez. Tximista, euskara teknologian, euskarako teknologian, ez dakiz hartuko nahi. Nondau ba. Kaixo, zar zaitez Gorbeialdean, Mari Jainkosaren eskutik eta guzti hori. Bira dagoz jokoan sartzeko. Jokoa hasieratik edo bakoitzak bere herrialdea aukeratzeko. Jokalari bakoitzak aukeratu dezake herri joatea edo jokoa hasieratik egin. Hori geroko itxiko dugu. Igual ikusiko dugu hemen beko partean daukagu zan, Mariren irudi desberdinak. Lehen pui pasaldu dau, Mari Zugea, Mari Zuaitza, hemen daukagu Mari Zua, naturaren, irudia Mari Zua, hori dago Mari Zaia, Zentauroa, eta bueno. Eta gero badago bai, Mariri buruzko informazio gehiago, Mariren kobasulora zelan sartu behar dan, zelan hitz egin behar Mariri, ika hitz egin behar jakola, ez dala ezer ikutu behar bere kobasulan dauzala, aurre sartzen behar gara, atze sortzen behar dugula, hori guzti hori hor, hemen klikatu eskero hor agertuko jako. Paso. Berandu gabiz eta paso. Galtzagorria lehen esan dut zuenak, hone dira egileak. Eta hemen dagoz eskola eta ikastetxe guztietako egileak. Klikatu eskeroia agertuten da arteako eskolea eta horre egin eskero parteide guztien izenak. Gauza bera, beti umeak agertu ordez, ipiniko duguna da lanbide heziketakoak, formalagoa, ikusten duzuenez, ja beste kategori bat dugu argazki honek. Izenak eta gauza bera. Galtzagorriak hor dago. Fitxak, txostenean egon zan gauza bardina da, hemen ezaugarriak, ekonomia, herri bakoitzaren historia, lehiendak, hau
urduina agertu da hor, joan gaitezke zean hori da, dagoen zean hori. Zean hori gauza bera, tradizioak eta iaiak, bor dago, ogiaren ohitura entzine baten lurrera jauzi ezkero, jasotzerakoan muso bat egin barriakola, kurutze bat egin barriakola bagi aurretik, horrek guztia dira, lehen Josanrek esan dagoen bezala, etxeetan galdetutako informazioak, aitite amama gandik edo lortutakoak, hor txertatuta dago zanak. Bima, Josan hemen dagoenez, baintzakotzat hartu dugu, iaiak, mokotza, beste lekuatzen Severion morrokotea, zerdan gauza bakoitza, laminak eta gentila, baltzolako sugoiaren ipuina, horra gartuten da. Bueno, joan gaitezain, ilokora. Hasieratik jarriko dugu zatitxo bat, ze merezi dugu. Mendi eder eta itzelen artean, kondaira misteriotsuetako izaki magikoek bizilekutzat hartu dituzten baso zarratu ederrez inguratuta, Gorbeialdeko erreinu txikia dago. Uzta oparudun urte zoriontsuak bizi izan dituzte bertako bizilagunek. Lurrak eta animaliek jateko ugari eman eta lehengaiak bermatu dizkiete. Gorbeialdeko paraje berdeak, basarri ederrez betetakoak, leku ezin hobea dira bizi, ikasi eta gozatzeko. Baina aparteko zerbait gertatuko da. Gorbeialderantz doan norbait, Anbotoko gailurrean 7 urte luze igaro ondoren. Maritu izena, eta ez ditu guzti. Ez dugu txiko guzti hori, hor jarraitzen dago historioak, Mari naturaren laguna da, etxako guztetan naturaren kontra ezer egiterik, orduan jokalaria jartzen dau, joko barruan gainditu behar dauztraba batzuk, askatasuna lortuteko natura zaintzeko, animalia zaintzeko, ingurua zaintzeko, balore pile bat lan duten dira respetua eta guzti hori. Herri bat hartuko dugu, eta hurbiltasuna gaitik, Otxandio. Ondo etorri Otxandiora. Otxandio udalerri txikia da, landa eta zelai zabalez inguratutakoa. Ipar-ekialdean Anboto mendiaren gailurra ikusten da. Gorbeia mendiaren gailur ederra mendebaldean geratzen da. Herrigunean plaza eta Santa Marine parrokia daude. Udaletxea Otxandioko plaza nagusian dago. Udaletxearen aurrez aurre, vulkanoren iturria ikus dezakegu. Parrokia ondoko bidetik jaitsizkero, ospitale zaharrera helduko gara. 40 segundo dituzu herri bakoitzeko armarri bikoteak lotzeko. Egin klik kuadro txiki bakoitzean aukeratzeko. Ondoz badot egiten joko estu aurreran zeruan. Lehenua, joan lagundu. Arrantzariaga. Holan jarraitzen dau, eta hori da, gero, hori paso ezkero, ikatz bola bat, saritzaten duten dau marik jokalarieri, audio kenduko dut, isi. Eta urrengo beste froga bat, bigarren galdera izaten da normalean, herriari buruzko edo historiak galdera bat, kokapena, dudaren bat egon ezkero, fitxatara joateko aukera dago, eta honik ingo duzu galdera bat. Bugapatean buratu jatalako, ez dut eki prestauta. Hor, Otxandio ikusi dugunean, agertu da iturri bat, eta kanta bat dago, Euskal Herrian, Marko Seiak ingo dago. Vulkano iturriarena, eta hori be, atxaki bat izango ditzake, saltzen zauntzat kanta hori, vulkanoren aurrean, kantetako. Eta honegaz amaituko dugu, beste barik. Eskerrik asko.
zer da berroategi proiektu? Batzuk igual ezagutuko duzu, aurreko jardunaldi batzutetik, nahiz eta Donostikoak nahiko urrun gehatzen dien, baina, bueno, hor pixka bat azaldu gendun, eta hasierako ideia, hor galtzear, eta iztegietan aurkitzen ez diren berba batzea zen. Gero konsultarako eta erabilgarri direna promoziorako erabiltzeko. Gero Arratiako euskararen berezitasunak jasotzea beba izan, esaera toponimo ez izen beste zer batzuk egiteko. Azkeneko urteetan 30 idazletik gorako lanak ere aztertu dira, lan idatziak. Gero, ja, 8. urtea doa, eta hor egon dira ja 3 edizio idatziak, eta edizio elektroniko 2. Arratia Institutoko hizkuntza normakuntza proiektutik jaioa da, eta gero beste eskoletako hizkuntza normakuntza proiektutara zabaldua, eta hor dauzkazue, herriak, Arratia eskualdekoak, lehen pankiarenak. A ber, helburuak. Bueno, helburuak nahiko mamintxoa dira, eta, bueno, ez dakite merezi duen azaltzea sakon ere, baina, bai esan, atzo Iñakiren piramidiko puntu asko hemen aurkitu dut opeu aldirela. Hemen zeben dauz gaitasuna, dauz kompetentziak, pilo gauza dauz. Hor, gehien bat, askotan ikusten gendun, hori, Euskara Batua eta Etxekoaren arteko diklosia bat zegoela, gehien bat, Arratia moduko eremu euskaldunean, edo nahiko euskaldunean. Orduan hor, zubi bat eraiki nahi gendun, Batua eta Etxekoaren artean, eta beste alde batetik, ahozkoari garrantzia emon, norbere hizkuntza prestigiatu, eta era berean, ikasleek konfidantza eta ziurtasunean irabazten joatea. Eta, importantea be, atzo aipatu zen ere, euskainolaren kontua, hor eredu egokiak ematea ikaslei euren gaitasuna igotzeko hizkuntza ez formaletarako ere. Askotan aipatu da, nortasunak eta gehiago esparru ez formaletan garatzen direla formaletan, baina horretarako tresna behar dabez ikasleak. Historia pixka bat eginda, hasi zan, 1989 urtean, 2000 ja 1005 berba edo batuta zeuden, eta urteen lanaren ostean, lana bukatuta edo, ia bukatutzat eman tezakeu dagoela, 20.000 hitz dauz eta 25.000-tik gora adiera. 2008ko urte bukaeran argitaratuko da, zazpiren, iztegi formal eran, zazpiren horrealde ipiko deuz, eta argitaretxeak, hemen egindako propagandarekin emerketxoago edo ateratzen da. Eta aurrerago, poltsikoko edizioa egiteko asmoa badago. Eta bai, azpimarkatu nahi genduken gauza bat da interaktibitatearena edo. Bai, hasieratik eta orain ere, hasieran ikasleak paper zerrendak eramaten zituzten etxetik, eraman da, institutotik eskatuta, etxetik hitzak eramateko, berbak eramateko. Gero bueltan ere joaten ziren batzutan institutotik etxera. Gero posta elektronikoa ere sartu gendun, Arratian ere halako gauzak existitzen dira, posta eta halako gauzak. Eta azken pausua edo izango litzateke ja txostentxoa eramatea. Ez da orain argitaratuko edan moduko, baina eskuz eramateko moduko eta konsultatzeko moduko formatuan etxera eramatea. Proiektu hau nortzuren artean dagoen da, eskitzu gara bera, Joan Etorriak egon da 8 kideetako taldea da, baina benetan buruak edo egileak eta zuzendariak Arratia BHIko Angel Arre eta Juan Rekalde izan dira, hemendik ibiliko dira, ez dakit nondik, baina nonbetetik egongo dira. Oston dute egongo dira. Bai, ze gero etorriko den taldearekin etortzeko doz, baina Gero, ezin da ahaztu ere, ikastetxeetako ikasleak, irakasleak eta familiek euren kolaborazioekin. Eta gero laguntzaileak ere epiduguz, idazleak,
ekarpenak egin dauzen voluntario zeinek eta elkarte ezberdinak. Gero batzuk aipatuko daz. Bueno, ez dute hau asko azalduko. Ateratzen denean hiztegiak formatu hau eipiko dugu eta berba bakotxak halako sarrera guzti hauek eipiko dugu. Ez dakit, baten bat igual ez dago konforme gauza batzukaz, baina, bueno. Bota. Ze zailak egongo diren? Pues, denetarik ikusten duzuenez, parterik gehiena berbak eramango dute. Hemen adibide batzuk jarri dudaz, gustatuko litzadeke denbora gehiago egitzea, baina abusatu bez duen nahi egin. Ze batzuk azaltzea, bueno, majoa izango izan, baina, bueno. Eta gero, bebai, egongo dira, esaerak, onomastipoak, toponimoak, onomatopeiak, umeen berbakerak ere ataltxoa eukiko du. Hauek ere galtzen doaz, geurko gurasoak deskastautxuek edo, diren. Baina, bueno, horrek zaintzeko modukoa dire. Gero, gazteon berbetea dago, hemen sartzen da lehen esan dugun egoera formaletako kompetentziena ere, beste arlo batzutan ere, baina hemen ere. Eta gero, irainena ere, naiz eta euskera oso hizkuntza purua eta izan da alakorik ez euki, bueno, badirudi euki badauzkala. Eta, bueno, hor dauz batzuk. Eta, birauak edo txorigorriak ere, euskeraz egon badauz, gu bintzat jaso duguz. Honen gizarteratze eta promozioa zelan eginda. Bueno, hasierako aleen banaketa, egin zen zaharretxe, gaztetxe, taberna, euskaltzaleen artean, talde ezberdinen laguntzaz, arratian dago Ganoraz euskara talde bat, bertsolari talde bat ere, eta hoien laguntzaz. Eta beti aurkezten saiatu ginen proiektu ireki eta ekarpenei zabalik moduan. Hor, oraindik ere, oraindik lana erdi itxita dago, baina aportazioak eta hartzen dira. Eta puntu hau bai, azkeneko hau nahiko nuke pizka zabalago, ze hau da, gero hori praktikara horrekin zer egindan. Eta ni nahiko pragmatikoan ez da praktika gustatzen jata, hemen ikastetxetan ekintza pilo bat egin dira, ikasgeletako promozioak egin dira posteren bidez, geure berbategi alea ikasgelatan dago edozein hiztegi dagoen moduan. Instituto eta ikastetxeko arrana aldizkarian arratiraren txoko bat dago, hor promozionatzen dira hitz batzuk. Institutoko irratian ere bertoko euskaren erabilpena egiten da. Gero, argitalpena zertu arratia kultura elkartearen laguntzaz egiten da, eta honek zabaldu egiten du esparrua. Eta gero LH-ko ikastetxe, HH, parkatuko duzue, HH-koa ez dut ipinita. HH eta LH-ko ikastetxetan ekintza ezberdinak egin dira, eta berbaren bila, eta beste bat adibidez da, adibideak azaltzetik, hau, esan nahi eskutua. Hau, umeak hilero etxera eramaten dute, etxeko, auzoko eta barren laguntzarekin, gurasoak erdalduna badira, moldatu behar dira, ondokoari, galdetuta auzokoari edo besteari, gero eskolara bueltan, dakarte, errepasatu egiten da, eta sariketa antzeko batean zahartzen dira parte hartzaileak, asmatu edo ez asmatu, hori azken finean ez da importantena. Hori izango bertzateke bat. Beste bat, betiko denbora pasak izango zen, berbak promozionatu nahi diren berbakin, denbora pasaka antolatu. Zailtasuna eta laguntzak ikasle duten mailara egokitzen dire. Letrak gehiago ipini, gitxiago ipini, luzeagoa, txikiagoa. Hau, LH-erako da gehien bat, moldatuz HH-en ere berdin da, eta DBH-en zer esanik ez. Eta beste bat izango litzateke. Irakasleak ere du, ez dago zertan azaldu behar. Orduan hor, ahaleginak bai egiten gara irakasleak eredu izateko euren formakuntzan. Eta beste bat, adibidez, HH-en erabiltzeko modukoa izango zena, kartelak. Kartelak, irudi batek 1000 hitz baino gehiago balio duela, hor da. Honekin ez dugu nahi ez malko, ez tximista ordezkatu, nahi dugu osotu, aberaztu. Zeberaientzat egia esan herrian
Malko herritarrek ez dute ezagutzen eta tximista igual bez, baina inizitu eta anpulue bai. Lehen esan dugun disglosia hori, batua eta bestearen naharteko zubiak lotu, eta hori ikasleen gaitasunaz hobetzen da. Bueno, gero, hori, nekazari ere mukoak eta hori bai gara, baina ordenagailua badeko guz. Eta atzo, Iñaki Artolak, bai Josu Amezak eta baita ere Iñaki Urrusolok esandako moduen, guk argi dekogu, ziberespazioko 8. provintzia hori sortu eta irabazi egin behar dugule. Eta, konturatuko zineten, kideen adibidetan ere, ziberespazio edo espazio hori, edo teknika hori bazegoela. Web horri bat deko, sartzen bazarete, halako gauzaren bat ikusiko duzu, ikusten duzu nahiko zumea dela. Web horriak egiten, nire jakinduriak gehiagotarako ez du emoten. Eta, horre eskerra aldean aurkituko dozu ez, orain azaldu da zenak, baina asko zabalago eta hobeto azalduta. Gero, jarrita dago, oraindik ez dago azken berzinoa, argitaratuko dana, laster jartzeko gogoat daukagu. Eta konsulta bat egin gure baduzue, sartu eta, bilaketa alfabetikoak edo formato ezberdinetako zerak. Eta, argi dago, zertarako dan guzti hau ez, berbak berehala aurkitzen direlako, doainekoa dira, eguneratzeko errezagoa dira, ez dira, ez dakizema milaka fotokopia berriro egin behar, eta mundu guztira zabali dago. Eta, honen referentziak, seguramente ezatuko duzuen UEP gune batean dago, oso interesgarria, hiztegia.net, beste tokian tokiko hiztegiekin batera. Hori izan da, eta, uste dut, ondo noala. Geratzen diren 3 minututan, aurkezpen bat egin nahi nuke, zurrengo entzungo duzuen taldearena. Hau ere, beste lore batean aurkitzen dugu. AK-27. Lehenengo, azaltzea, zer da, nondik datorren izena. Hau, Arratia Konpainia 27 dator hau gudari taldea izan zen, edo Arratiako kantak. Honen sorrera ere geure berbategien ondorio da, eta lehen aipatutako Angel Larrea eta Juan Rekalde ere hor nahaztuta egon dire. Beraz, normalkuntzaren emaitza dabe bai. Hemen sare bat eraikin nahi izan, ikastetxea familia belaunaldi ezberdinen artekoa. Eta zer da, Arratia BH-ko ikasleek eskualdeko abestiak musikatu zituztela, abesti zarrak eta ez hain zarrak. Lan luze baten ostean, beraiek igual asalduko dute, berandutxoago, gogoa badeko. Ze luzea eta ze aberatza izan den lana, eta ez bakarri beraiek beste kideek ere, 2. batxilergoko ikasle guztien laguntza epidute, inprentan, muntaketan, banaketan, eta hasieran proiektu txikia ematen zuena, handi bihurtu da zepila kontzertu emon da ez. Hor daukagu, aipatutako errudunetariko bat. Gerorako, 2. batxilergoko oraingoko taldeak jarraipena emango dio eta beste CD bat plazaratzeko asmoa daukate, eta, zaharrak, esan dezakegu askoak. Ahaztuak elkarteko kideek interesa, gustatu zaie beraien lana, interesatuta daude, euren partaietza eskatu dute proiektu baterako, gerrako kantekin aterako duten ahaztuak izeneko diskoan 3 abesti izango da bez. Lan horretan Maia Joseba Tapia eta beste hainbat kantari egongo dire. Eta bebai deitu da bez, famatua badire, laster autografoak sinatzen hasi beharko die, txiki laburmetraiako aurkezpenean ere parte hartuko dabe. Hor dauzkazu ez, laster ikusiko duzu ez hemendik. Ez dakit gaurutamek etorri diren, baina bueno. Eta hor daukazue lehen aipatutako Arratia Konpaini gudari taldea ere.
Eta amaitzeko hasieran ez dakit gogoratzen bazarete, esan dut, protesta bat ere banaukala azkenerako, naiz ahaztu zuek igual bai. Eta hemen nagoela aprobetxatuz, dagokionarentzat,